Hori urbilekoan da. Martera bidaltzen zaitudan, arrozoietako bat galtzean zutani akatuko gaiztuztela da. Bera zildanako ondena dela, Marte da benetan zure aukera bakarra. Hauze grabatzera etorri baino lehen, zer gertatu zen galdetu zenidan. Entrenatzen nengoela esan izun, baina hori gezurra zen. Kataloniarren aurkako borroka handi bat izan zen, beraiek irabazi beharko lukete. Ez dakit nola irabazi gendun. Beldurtu ditugula uste dut, horrek kanpo mantendu beharko lituzke, aireratzen artean.